Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Entzuleok hasteko jaso eizue ondo etorria. Bai, Bizkaia irrateren sintonian beste behin bagatozelako Eusko ikaskuntzari eskainitako tarteagaz. Alantxe izan ohi da hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan, gaur ez da ez gitxiago izango. Eta badakizue ohikoa danez gonbidatu berezi eta guzti. Gaur Bizkaiko emakumeen asanbladea da ezagutuko duguna. Batetik saria jaso daualako, eta bestetik, bai, Bizkaian zehar, gustatzen jakulako, atsegin dugulako, geureak diranak ezagutzea. Eta horretarako, ezkara gehiago luzatuko, badaukagu gonbidatu berezirik onaxe estudioetaraino etorri jaku, eta estimatzen da, Marixe Etxebarria. Marixe, ondo etorri zelan zagoz? Egunon, ondo, eskerrik asko. Saria jasota sarie, esaten izan dugun moduan, Bizkaiko emakumeen asanbladeak saria jaso dau, kasu honetan emakunderen eskutik izan da, eta zezango dugu, urtero emoten dirala sari honek, emakumeen eskubideen eta parekotasunaren alde egindako lanagaitik. Zeure baimenagaz, Marixe, eta zuzeu arlo honetan jakituna zaren ezkero, denporan atzera egingo dugu, ezta? 1976 urtera jo beharko geunke, zeuen hasierak aitatzeko? Bai, alaxe da, Bizkaiko emakume asanblada 1976an sortu zen. Eta hori, 33 urte luzez emakumeon eskubideen alde borrokatuz, gure aurreko emakume belaunaldia sortutako erakunde baten jarraipena gara gaur egun. Eta arlo baten baino gehiagotan egiten dozue lan, alkarrizketeak aurrera eginala, sakonduko dugu, zeuen lan horretan, baina zer da batez be egiten dozuena, Marixe? Galdera potoloa da hori, eta gainera 33 urte laburtzeko ez da erraza. Guk egiten duguna politika feminista ezkertiarra da. Badakizu, feminismoa, teoria eta praktikaren multzoa, aldarrikapenen borroka eta berdintasun ezean oinarritzen den mundu honen salaketa zutsua. Horrela laburtuko nuke nik gure lana. Hori titular bat, ez da, hori da guk beti eskatzen duguna kazetariok, baina horratzean badago nondik ibili, fondo batago eta berehala ekarriko dugu geurera. Batetik baztertutako emakumeak, erasoak jasandakoak, zalantzak dituenak, eta abar laguntzen dituzu eta lagundu izan dituzue urte guzti honetan Bizkaiko emakumeen asanbladatik. Baina etxeko langilez egin behar da hemen batez be, berba, Marixe? Bai, etxeko langileen inguruan 1979an sortu zen lantaldea, eta honen helburu nagusia da 1985an martxan jarri zen dekretuari erantzun bat emateko, ez? Eta eskatzen duguna da etxe langileak gizarte segurantzako erregimen orokorrean egotea. Ze gaur egun dauzkaten baldintzak oso kaskarra dira eta tamalgarriak. Da gainera honek adierazten du, etxeko lana ez dela onartzen beste, eta ez dela ulertzen beste edozein lan moduan, ez? Eta guk nahi duguna da
etxeko lana onartzea eta rekonozitzea beste edozein lan mota moduan. Orduen badaukagu informazioa eta asesoria juridikoa ematen duen lan talde bat baita ere. Hori da batez be egiten dozuena, baina hau bideratu urte osoan zehar bideratu beharko dozue, eta hau ez da arlo bakarra ez da daukazuena. Gure izenak dioen moduan, Bizkaiko Emakume Asanbladaren izaera asamblearioa da, eta barneko antolakuntza da lan talde zehatzak ditugu, ez? Lan talde horiek gai baten inguruan dira, eta bakoitza gai baten inguruan da, eta adibidez, abortoaren lan taldea, ez? Egon zala inbeste urtetan martxan, gero etenaldi bat izan zuen, eta gero berriro hartu dugu. Eta egunean egunekoak, eta gaur egun ditugu 6 lan talde martxan. Bai, 6. Bata da abortua, bestea emakume dokumentazio zentrua, etxeko langileen lan taldea, mamiki emakumeen konpartza eta laikotasuna. Orduan, bakoitzak sakonki bere arloa lantzen du, naiz eta denak elkar lotuta egon eta harreman handia izan, ez da? Bai. 6 lan talde, gai diferenteak, alkarregaz zer ikusia daukenak, eta hau guzti hau zelan kudeatzen dozue, ze bakoitzak bere bidea dauka gehi hau, ez da? Bai, gero aman komunean ipintzen dira eta taldeen elkar laguntza ere behar izaten da. Hori da. Baina azken finean emakumeok jasatzen dugun egoera eren ardatzen nagusia ezberdintasuna da, edo berdintasuneza, eta hori arazo estrukturala da. Beraz horrek talde guztiak zeharkatzen ditu, eta gai guztiak. Hori da aman komuneko matxismoa, sexismoaren aurkako borroka, ez? Besteak beste esaten dozue, Marije, gizonen eta emakumeen, edo gizonezkoen eta andrazkoen arteko benetako parekotasuna bermatuko dauan lege zehatz eta zabalagoak onartu eta indarrean ipini behar direla, eta eredu sexistak hezkuntzatik eta gizarteko hainbat arlotatik ezabatu. Bai, alaixe da. Nola saldo, gure instituzioek mugimendu feministaren diskurtsoa bere ganatu dute. Eta hori importantea da. Horrek esan gure dauelako behartuta sentitu direla, ez? Gure agendako aldarrikapenak beraien agendan sartzen. Hildo horretatik esan behar da, egiten dituztela berdintasun legeak, protokoloak, aholkuak eta hainbat hainbat araudi martxan jartzen dituzte, ez? Bai. Baina ez dire nahita ez bete beharrekoak. Orduan sarri askotan ezerrezean geratzen dire. Adibide moduan jarriko dut, berdintasun legea badaukagu erkidegoan, baina hor dugu Irun eta Hondarribiko alarden kasua. Gure instituzioak ez dute behartzen lege hori betetzea, ez? Orduan, gure aldarrikapena da dauden protokoloak, babesak, dagoen guztia ondo dago, baina ez da nahikoa ez antzerakorik ere ez. Berdintasun politikak betetzen behartu egin behar zaie instantzi guztiei. Azken finean ezberdintasuna indarkeria delako guretzat, eta gainera indarkeria politikoa. Horre alarden adibidea ipini dozu, urterik urte dator alardea, eta hori ez da konpontzen. Penagarria izaten da han egoten den giroa. Desadostasunak egoten dira, batzuren alde egiten dabe, bestek besteen kontra. Hori zelan ikusten dozu, Ze hori arazo bat da, eta alardean ikusten dena, baina gainerako zail batzutan be, hori azaleratzen da. Bai, hori da, gure gizarte matxistaren eredua, ez da. Matxismoa eta sexismoa gure jendartean eta sisteman dago, eta hori argi eta garbi esan behar da. Eta guk uste dugu gizarte osoak egin behar duela lan, sexismo eta matxismo eta ezberdintasun horren kontra
gizarte osoarena delako arazoa. Beraz, gizarte osoarena bada arazoa, Marije, gizarte osora aplikatu beharko litzateke konponbidea komatxo artean? Bueno, edo behintzat guk eskatzen duguna da instituzioi feministizatu behar direla, eta planak eta legeak eta danak izan behar direla argiak eta zehatzak. Ez? Eta ez dugu ikusten benetako borondate politikorik. Eta hori Irun eta Hondarribiko alardetan argi ikusten da. Borondate politikoa benetakoa balego, berdintasunaren legea behartu beharko lukete betetzen, ezta? Eta ez dute egiten. Zelan ikusten dozue zuek gizartea une honetan? Oda, zein da zuek egiten dozuen diagnosia, ze gauzak aldatu dira, 21. mendean gagoz, lege barriak bebadagoz, baina zuek zelan ikusten dozue gizartea? Bueno, guk denborak aldatuz joan dira, ez? Eta nik uste dut asko aurreratu dela esan behar dugule, naiz eta batzuetan ez zipena jota egunero hiltzen gaituztelako, ez? Han eta hemen. Baina ez gara bizi gure aurreko andrak bizi ziren moduan. Aldaketa ikaragarria da. Hala eta guztiz ere asko geratzen da eta bidea luzea, ez? Baina esan behar da gizarteak edo jendarteak gaur egun ja feminismoaz eta feminismo hitza aipatzen duenean ja ez gaituela ero edo zoro moduen jotzen, ez? Ja errespetatzen dituzte gure agendako aldarrikapenak eta hori oso esanguratsua da guretzako. Alderdi politikoak ere gure aldarrikapen asko eta asko beraien agendatan sartu dituzte. Hori bai, aurrera pausoak egon dira, sarritan esaten dugu, gizartea aldatuz doa, gizartea aldatu eginda. Baina aldatu dana, denetan aldatu da, ala uste duguna baino gitxiago aldatu da. Guk eskatzen ditugunak aldaketa sozialak eta politikoak dira. Eta dirudi usten ditugula berriro esango dut gure instituzioa konponduko dituztela. Eta hori ez da horrela. Jai dugu, pentsatzen badugu, legeak, protokoloak eta aholkuak konponduko dutela emakumeok bizi dugun indarkeria eta berdintasuneza. Horrek behar dira, baina jendarte guztia implikatu behar da. Hasieran esan dudan moduan, ez? Berdintasunezean oinarritzen den sisteman bizi garelako. Eta zuek nondik aldatuko zeunkie struktura hau? Asko esaten dau, hezkuntzak badaukala hor zer eginik? Bai, lehen esan dudanean, instituzioi eskatu behar zeiela politika zehatzak egitea. Honegaz esan nahi duguna da, adibide bat jarriko dut, berriro ere. Ez dago prebentziorako inolako aurrekonturik ezer. Eta betikoan gaude, prebentzioa gure ustez da arlorik garrantzitsuena. Indarkeria ez da gertatu edo gutxitzeko, hezkuntzan nahita nahiezkoa da ontaz eziketa bereziak, ezkidetza bat ez da. Ez dago, ez planik, ez aholkurik, ez aurrekonturik, ez jende ariturik, ez ezer. Beraz, prebentzioa ez bada kontutan hartzen, eta ez bada hortaz ezer egiten, nola politika horiek guztiz hankamotzak dira. Eta gero, nik aipatu nahi nuke ere, Bizkaiko emakume asanbladan, indarkeria sexistari dagokionez, hau izan dela mugimendu feministaren ardatz garrantzitsuenetariko bat, 1993an sortu zen taldea, eta egindako 33 urtez egindako lana ikaragarria da, plataformak, kanpainak, borrokak, proposamenak, erakusketak, eta guk hortan jarraituko dugu, eta ez dugula etxiko, ez?
Hori da, hori zuen mezua zabalduta dago, uinen bidez, Bizkaia zera eta zeraitik ez mundura bebai. Marije, non ikusten duzue arazorik handiena? Imini dugu adibidea alardearena, baina horren moduko adibideak milaka dira, egunero, emakume bat hildabela entzuten dugun moduan, nik ez dakit non daukazuen orain begiradea? Bueno, momentu honetan, Bizkaiko emakume asanbladak begirada du abortuaren gaiaz, eta laikotasunaren gaiaz, eta noski etxeko langileena eta indarkeria sexistaren aurkakoa ez dago dudarik ez. Adibidez, laikotasunaren aldeko lantaldea, hau jaio berria da, 2007aren bukaeran sortu zen, Eliza Katolikoak egiten dituen sistematikoki erazoi erantzuna emateko, 2008aren hasieran kanpaina bat egin genuen Eliza Katolikotik baja emateko geure buruari, ondo dakiulako Elizak zer dioen gure sexu askatasunaz, abortatzeko eskubideaz, dibortzioaz, sexu bereko bikoteen inguruan eta abar. Bai. Arrakasta ikaragarria izan genuen, eta bigarren atalean orain ari garena lantzen da eta kanpaina indartsu bat kaleratzen hezkuntzaren laikotasuna aldarrikatuz, ez? Gure eskolak laikoak izan behar direla, ez? Bai, orban jena badago beste eztabaida bat, ezta? Gero eta jente gehiago etortzen da Euskal Herrira atzerritik, eta horrek euren ezaugarria ditue. Bai, alaxe da. Jan gaur egun Euskal Herrian kulturan ez da? Bai, erlijio ezberdinak elkarbizi behar dute. Eta orain epe labur ertainerako proiekturik badaukazue, zalantza barik martxoaren 8 berehala aitatuko dugu. Bueno, orain eskuartean duguna da martxoaren 8. Bai, azteko. Eta hor badakizu, martxoaren 8 koordinadora badago, beraren partaide gara. Eta orain abortua izango da aurtengo martxoaren 8ko gaia. Asanbladan abortuaren lantaldia 1976an urrian sortu zen. Gure historiari apur bat keinu eginez, Basaurin abortatzeagatik 11 pertsona atxilotu zituzten, eta beraietariko baten batzuk 7 bete Nanclares de la Ocako gartzelan ere egon ziren. Epaiketak izan ziren, hemengo epaiketak estatu osoan ere oihartzun handia izan zuten, eta elkartasuna adierazten abokatuak eta ere etorri ziren Euskal Herrira.
Eta hortik, borroka horietatik, sortu zen 1978an antizorgailuak legeztatzea eta baita ere adulterioa. Gero 1980an, gaur ezagutzen ditugun planinak eta moduluak sortu ziren, hauen sorkuntza izan zen Bizkaiko emakume asanbladari esker, guk aurkeztu genuelako Eusko Jaurlaritzan proiektuak eta azkenean onartuak izan zirelako, eta abortuaren legea 1985an jarri zen martxan, gaur duguna da, eta guk lege honi ezetza esan genion, hasteko ez duelako emakumearen ugalketa autonomia bermatzen, eta nahi duguna hauxe da. Haurdun dagoen emakumea azke sentidadila, haurdunaldia etetea nahi ezkero. Berea behar duelako izan erabakiak eta ez beste inorena. Eta horregatik indarrean dagoen legearen kontra gaude, gure erabakiak kriminalizatzen duelako. Gure eskakizuna martxoaren 8 hontan ere abortuaren inguruan, exigitzen duguna da, abortua kode penaletik kanpo egon behar duela, geureak behar du izan erabakitzeko eskubidea, abortatzeko eskubidea osakidetzan, eta kontzientzi eragozpenak ezin du tokirik izan osasun publikoan. Eta bukatzeko betikoa, gure gorputza geurea dela. Aipatu behar, deno jakingo duzuenez, iaztik Madrileko diputatuen kongresuan eztabaidan ari da abortu erregulatzeko lege berria. Pilpilean dago. Bai, eta gu lege horrekin ere ez gatoz bat. Da ordun horren inguruan izango da aipatu ditudan exigentziekin martxoaren 8 hau. Hori da. Abortua pilpilean dagoan gaia, zezan emoten dagoena, eztabaida asko egon da eta oraindik be egongo dira. Abortua martxoaren edo martiaren 8, egun horretan Marije makina bat mezu zabaltzen da 4 haizetara. Egun bakarreko kontua da, ondo etorria da, baina urteko gainerako egunak zer? Bueno, hori da, ez dakit ez, esaten dana, baina nik uste dut Bizkaiko emakume asanbladak egunerako aldarrikapenen borroka argi eta garbi utzi duela 33 urtez, eta guk eguneroko borroka feministan dihardugu, eta esaten dana egun bateko, guk egun horretan ere gutzeko festa eguna da, eta oso garrantzitsua da. Ze egun hori ere, egun hori oso esanguratsua da, eta behintzat gizarte osoak ospatzen du, eta beharrezkoa da baita ere. Gainera egun horretan, egunerokoan heltzen garen, edo heltzen ez garen personak anaino beheltzen gara, ez? Kalera urten da. Bai, alexen da, bai. Oso ondo, martxoaren 8 badator, esaten izan dozu urte guztian zehar egiten dozuela lan, alantxe da, eta besteak beste horregaitik jaso dozu ezaria. Zorionak? Eskerrik asko. Ospatu dozu ez? Bai, ospatu dugu, baina nik mikrofono ireki honetatik eskerrak eman nahi ditut, ezta. Maria de Maestu Forum Feminista emakume taldeari, beraiek epaimaitik argi utzi zutelako saria geurea behar zuela izan, eta baita ere Marijo Solazarabiari gure asanbladako emakume dokumentazio zentruko kideari bere ekinagatik. Ekina, eta ez ezina, ezta? Alaixena bai. Oso ondo, nik ez dakite Marije zer tintontzian itxi dugun, zeo zer gehiago esan gurako zeunken? Bai, nik esan nahi nuke, sinadurak biltzen ari garela abortu lege honen aurka, eta sinadurak biltzen ari gara kalean, interneten bidez, eta orduan gizarteari eskatzen diogu sina dezala, sinadura horiek aipatutakoak exigitzen ditu, eta sinadura horiek gizon eta emakumeak
eman aldute, ez? Zelan... Animatu sinatzera. Hori da, eta zelan egingo dugu, sinadura hori non emon laiteke? Bueno, azteko kalean egongo gara, eta gero Bizkaiko emakume asanbladaren web horrian ere azaltzen da. Interneten zeuen orrialdean klikatu eta hortxe dago aukerea. Halaxe da, bai. Oso, no, hori esan da geratzen da, saria jaso dozue, horrek, bidean aurrera egiteko gogo apur bat gehiago emoten dago, ezta? Bai. Baina, dana dela uste dut ez zuela behar gogo hori, ze uki badaukazu helendik be. Bai, azken finean, gu bezalako talde autonomo baten lana rekonozitzea, eragin handia dauka, eta guk benetan eskertu dugu, ez? Geuke bai, zeuek egunero egiten duzuen lana, eta zelan ez, Mareje Etxebarria ona etortzea bai Bizkai Irratiaren sintoniara. Eskerrik asko zeuri. Eskerrik asko zuei. Ondo jarraitu zuk zeuk eta Bizkaiko emakumeen asanbladak. Eskerrik asko agur. Ekulan ez da izan lurrean, ni bezalako maitale izuri, bainan zua nuen begietan, bere bular ederra ikusirik, loretxo bat biztaki larrutan, biztaki bat lore jantzia, lotzen zaitu bihotz puntatikan, tatara mazkadi luzia. Zerutik milaka beita zauzkan, zutan jartzen dutenak unkizean, haren beste nun nintxuturikan, ahotik ezin kenduz baina biltzan, loretxo bat biztafil larrutan, biztafil bat lore jantzia, lotzen zaitu bihotz puntatikan, tatara mazkadi luzia. Ez zuen bururika gogoa, ez zen bila baino handiago, baina maitasunean ezin da, eskabati galdetu gehiago, loretxo bat biztafil larrutan, biztafil bat lore jantzia, lotzen zaitu bihotz puntatikan, tatara mazkadi luzia. Egun batean alde egin zuen, bihotza uzten zidala hilezkor, donik bane belarrak ez ziren, beste unen kontra izan zendakor, gorroto nion ta une hontan, erradikan gabe bihotz barkatzen, ere bihotza jarri dutxutan, ez du gehiago ne hori zerbitzen, loretxo bat biztafil larrutan, biztafil bat lorez jantzia, lotzen zaitu bihotz puntatikan, tatara mazkadi luzia, loretxo bat
eta pilarrutan, Lixatin bat lore jauntian, lotzen zaitu bihotz puntatikan, Zazara matzabiluzia.